Ongi etorriak txorien esasoi honean programara. Arratsaldeon zigor. Arratsaldeon gaine. Zelan. Oso ondo. Lanerako prest. Babirkai, babira. Tesituran jartzeko, egoeran jartzeko. Pertsona berezi bat edo gonbidatu berezi bat datorkigula etxera eta zeozer berezia prestatu nahi dugula. Bai? Bueno, hau da aukera. Gorde errezeta hau, olako okasioetarako. Egun berezietarako. Hori da. Bueno, zer prestatuko dugun ahate biribilki kurruskaria anana saltza gezaminarekin. Gabonetarako? Baita, esan dakoa, okazio berezietarako gordea genuen olako errezeta bada eta gaur okazio berezia dugu, ez? Zergatik, gurekin izango delako Amaia Salbarredi logopedian aditua. Logopedia arloa, olako komunikazio nahasmenduak diagnostikatzeaz eta tratatzeaz gain, beste funtzio batzuk ere betetzen ditu. Hala nola murtxikaketaren esparrua, esan genezake, eta murtxikaketa eta jatea lotuta datoz, bat datoz, lotura estua dute, beraz, hori guretzako zinez interesgarria da, ez da? Oso. Eta ni gaina interesatzen zait,nik, gizu, nire seme Amaior zaharrena gorra da, baina, implanteko kolearra ditu, eta berak logopedak, txikitatik ezagutu ditu, eta oraindik logopedakin eta lan egiten du. Eta holako, niretzako gaur benetan gai interesgarria, eta errezeta nola esan ikaz. Bai, errezeta esan prozedura aldetik nahiko xumea edo erresa da, eta gero emaitza benetan ikusgarri izango da. Ordun, nola ingo deun gaurko prestaketa lana, lehenengo eta behin barazki batzu ditu, piperra, kuiatxoa, azenario txarra, tipuletak, jengibrea eta baratxuria. Hau dena izango da zuritu, prestatu, eta gero, wok batean edo salteatu. Gozatzeko hemen aminos kokonut, edo kokonut aminos, ez dakit zein ordenetan esaten den, baina hau gogoratu soia saltzaren antzeko, ordzezko antzeko saltza bat, azkenean, daukana, baina gozo puntuarekin. Hori da, eta sodioan ere, pixka zeozer basuagoa da. Noski, ate biribilkiak izateko, ate araman behar du. Hortakoro zer ditun hemen, esan dirten dena olako konfitak. Orduan, hauek, zigorrek, kasu honetan, ingo duna da azalakendu eta mamurtu. Dena mamurtu eta mamurtu mesedez. Hauek, wokari edo wokeko barazkiri nasiko diogu eta izango da pixka terregostea. Hori kozinatuta dago. Jarraian zingo den, jarriko deu saltza martxan. Ze honek ere bere denboratxoa behar du. Eta hortarako, daukaguna da honako tipulatxak, hau jarriko ditu erregosten, eta jarraian pixka gorituta daudenen edo botako diogu patxarra eta bermuta. Bai? Honi utziko diogu, flanbeatzen, bere alkohol hori lurruntzen, eta behin hori egindakoan naziko dizkiogu bi anana xerra, zatituta, eta pixkat berriz murrizten utzi ondoren salda gehituko diogu. Beste 10-15 minutu utzi ondoren hor zapore guztik hartzen, erantziko diogu almidoi pixkat sendotzeko saltza, eta azkeneko momentu botako diogu ketchupa. Orduan benetan gazi gozoa izango da, olako agridulze esaten dena. Birrindu, iragazi, fin-fina uzteko, eta hori aparte utziko deu, gero amaierarako. Gero zingo den, peltzen utzitako olako barazki eta atea, onako brik ore hauetan, edo bestela arroza, baldin baduzue hori da. Lortzen igual zaio, gaur egun lortzen. Gaur egun saltoki gehienetan daude, orduan, norberaren gustora. Arroza olako xaflatan egi esan, olakorik iten baldin baduzue da pixkat hidratatu, segundu batzutan, biribilkiak prozedura berarekin egin, eta gero daukezu aukera labean itxeko. Labean edo frigituta? Edo frigituta, hori da. Nik aukeran labean nahioz, batzutan lertu iten da, baina guk hauek erabiliko ditu brikoreak eta hauek frigitu ingo ditula. Eta gero plateraratzeko izango da saltza, brikoreak, eta gainetik jarriko dizki olako ernamuin batzuk, germinados esaten dena, nahi duzuena, eta ate urdai azpikoa pixka pasata, dekorazio bezala. Ni lanen astean noa, eta itza zurea da. Lanen. Eta lehen, betio, aipatu duzula ez, gaur egun, erresa dela lortzea honek oblea hauek ero, ateakin ere berdina, ze egia esan, ez, lehen hemen, atea iparraldean da egia da, beti ohitura gehiago, kultura gehiago izan dute atea erabiltzeko eta konsumitzeko, eta bertako arategietan da atea ikustean, ohikoa zen, baina Euskal Herrian, duela 20 urtetik, Euskal Herri, hemen hegoaldean, duela 20 urtero, hasi zen, gero eta gehiago
ikusten, ero normaltzat hartzen, eta egia igual, arategian ikusistuzu izango, batzuk izango dute, baina eskatu eskero, datorren hastian ahatea prestatu nahi du, txorienen ikusi dudalako, errezeta hau egiten, baina nahi dutein ahate freskoarekin, nik ahatea erreta aurrena, eta ez da izer. Bueno, edozin harakinak gaur egun ahatea lortzen du, garai batean egia esan, ni tokatu izan zait, iparraldera joan behar izatea, ahate bila, eta jatetxe batean genukan, eta lortu genuen nolako ekoizle bat, iparraldetik ahatea ekartzen ziguna freskoa. Baina, ahate freskoa, baina hemen, zaila zalako, aldrebesa eta iparraldetik ekartzen ziguna. Baina zuk esan bezala gaur egun orokortua dau, naiz eta falta zaigun kultura hori oraindik, pixka parekatzeko, Frantzian da ona, atearekiko, ez? Ez dago zekusire, Frantzian kulturan, eta hori, iparraldera ekarrita, han zenbat eta zenbat errezeta dituzten, atearekin, eta ez bakarri diela baulan konserva diena, esaten duguna, freskoan ere, atea, txorien egin gendun ustute laranja saltzan, hau tipikoa, baina nik normalean, labean erretain aduzue, azkenean, oiasko bat erabiltzen duen errezeta antzekoa, antzeko fuerteagoa da. Zan genezake oso egoaldea bada olako errezeta oiko bat, ez? Ahatea laranja saltzan edo... Hori da, ingen duen txorien laranja saltzan. Hori bera. Pato a la naranja. Pato a la naranja. Hori klasiko handi bat. Bai. Klasiko handi bat. Eta atea daukana, esan dakoa, oiasko ondantzekoa da, iztarrak eta, txikia badi, ezur gehiago, ezur gehiago, handia bak, ero gehiago, haragi gutxiago, oiaskoa baino, eta trinkoagoa, hori bai, trinkoagoa, ez duke, aldea dago. Nik, enekina da, eta hori egia zan, gero irakurri, nik beti nintzen duan labean erreta, saltzan egiteko, labean erreta egiteko, lumatu eta azala eta guztia, baina gero larrutu begin behar dela, nik hori enekin, saltzan egiteko. Larrutzea da. Hori, nik entzun daukat, oso zaila. Ez, lan kriminala. Nei egokitu izan zait, gaztetan, olako bat, ahate bat edo etxera ekarri eta larrutzea, eta gogoratzet oso ongi, gogorra zela. Kriminala dana nik, zein etzai gustatzen, ze goxoa dan foa, jaione? Bai. Egia esan, ni ondan olako etxalde baten, foa ekoizten dana, eta ateak hortako prestatzen dituztena, eta bakizu horre foa lortzeko horri behar dana, gibela atrofiatu, eta hortako ematen zaio jaten, derrigortu egiten zaio, eta aina ateak beraiek esatzen dute, eta olako etxalde batera ikustean niko fuertea da. Bai. Azkenean, hemen, izan genitun, ate ekoizleak, hemen urnietatik goiburu, ero dios. Bai, uste. Bai, goiburu, eta erakutsi ziguten, ekarri ziguten ate bat, foalako erabiltzen dana, eta iriki ziguten, da atal zizkiduten atal guztiak, ez? Bai, paparra ireki zigun, magreta egiteko, paparra atal zigun, ero onduta urdai azpikoa ateratzeko, ze urdai azpikoa atean paparretik ateratzen da, gero iztarrak atal zizkigun konfita egiteko, eta ero barruan gibela, ez? Eta gibelarekin, plantxan egiteko, ero foa egiteko, ez? Ero pate bat egiteko, nahi duguna. Eta hor mesedez ez nahaztu, patea eta foa. Ez daukaz ikusirik, patea da azkenean, gibela tartean daukan ore bat eta beste hainbat gauza botatzen zaizkio. Eta ero dau foa. Eta foa da bakarrik, segun zena da, gibela. Bakarrik da atearen gibela. Besterik ez zer gabe. Osa, mikuita jaten baduzu eta atearen gibela ondu iten dana, eta esan nuen, inbar du legunean, beto, landetan egon itzenean lanean, errezeta baneukan, eta aurkitu nuen azkenean etxean, eta txorienean ningo izuet. Egi esan, lana daukana pixkat sanak eta hori garbitzen, eta ero bere denborak behar ditu labean horre, Maria bainuan, zela 75 gradutara, ez da, nire horretzen, behiratuko du berriro. Eta ekarriko izuet. Baina hori da, mikuita. Eta hori, zora harria. Eta, ikusi genduna da hemen, ireki zigunean, atal guztiak eta atea zigunean, ahatearen barrena, ia dena gibela zala. Karo, orduan, heltzen da momentu bat, ahateak gibela horrena handia dauka, ezaiola kabitzen, birikak eta estututa daude, arnazeiak kosta egiten zaio, eta, niko, estakeria. Hori, estatu batutan ez da hoia pixkat legedi bat edo araudi bat hori mugatzen duna edo? Ez da, hona da, gibel txiki hauak ateratzea. Karo, lehenago
hiltzen dituzte ate horiek foaiteko, Bai. orduan gibel horiek txikiagoak dira, Aha. eta orduan, ez dira, zemen ate hiltzen daia, ero bihar sakrifikatzen dute ate hori, ero bera itota hilko zen. Bai, Nahi dute alden eta gibel handiena. Eta, bueno, egizten dira uste, bi hiru egon lehenago espauzu sakrifikatzen, bai, atea. Berez, hori sufrimentu izango da. Bai, eta ero beste animali jate jugunakin eta berdinengo. Ez dakit. Así que... Bai, batzutan ez gai hartzen pentsatzen egia esan. Ez. Tamalez. Baina, bueno, atea esan dakoa. Hainbat eta hainbat errazetain alditugu. Eta, bueno, ohikoak dira, holan egia esan, hau konfita eta erabiltzea. Eta konfita egiten duzuenean, gero koipea, men normalean bere hau konfitatzen da, bakizu, egiten dutela atea, sartzen dute atearen koipetan, eta horra emeki, hainbat denbora eukiten dute kozinatzen, gero konserban sartu eta listo. Baina koipe hori gero erabilizazue, ez bota, erabilizazue patata frejitu batzuk egiteko, ero oso goxua eratzen da, eta nahi dute errezeta hori bitu ekarri behar dut, inbar dizuet. Hau egiten genduen, Martin Beresate ginean, egiten zen izokina, bai. Orduan egiten zen, hartu urdai espikoan, txerrian urdai espikoan, gantza, koipea, hori urtu, hori zutan ipini, behin urtutakoan iragazi, eta 65 gradu hartze zituenean, hor izokina sartzen zen. Eta ustean zen, 8 minutu konfitatzen. Ja itzalita, Eta oso goxua geratzen zen. Guk egin duen froga hori berdina, baina ate koipetan. Eta? Oso goxua. Maingo izut berdina, oioaren koipetan. Bueno. Ala pues. Bi puntu. Froga imar dut etxean aurrena, eta ona badao, txorienera dator, jaione. Bale. Bueno, bita, hemen barazkik, dagoeneko prest. Xaflak, fin julianen edo moztu eta gero erdiratu. Azken finen haue gero molda erresak behar ditu gure honako brik orean barrun sartzeko. Orduan, baratxurik xe egin eta jasiko ga, esan dezagun, gorritzen. Orduan, babitu, ateana bai, alare, gaur egun, edo, ospedeiago izan du ez, gaur egun baino, ozer? Zeine? Ateak. Ez ez iruditzen? 80-90 markada hortan? Bai, ez da? Morro fino esaten dena. Atea jate zen, gaina, jatetxetan da jateko itura zegoen bakarrik, eta elegante modun, da... Gaur egun... Bueno, gaur egun gauza askokin pasatzen da. Esan nahi nizuke, garai baten edo festak noiz iritsiko izaten zen, edo noiz iritsi ere, egu berrik, dastatzeko adibidez, surimi bat, freskagarri bat. Eta desiatzen noiz iritsiko garaioik. Bueno, eskontzatan lehen oiasko prestatzen zen, oiasko herria. Claro, oiaskoa lujo bat izango zen, etxe asko, segun norentzako. Bai, garaioiko handik eta atzeagokoak di, Ni hainaiz haurtzarokoak edo esaten, Bai, gutxi gora bera, baina bueno. Gure garaian zer zen? Melon con jamón. Ai, bea! Klasiko handi bat, hori zenbatek gure adina daukatenak, jatetxetara jun, eta meloia urdai azpikoakin jandu. Eta ainazan jatetxetako zerbait jolan, izango bazan, prestatzea zaila, izatea izango bazan moduan, ez? Jatetxea juten zian da, zeskatuko dut da, meloia urdai azpikoakin. Eta hemengoak urdai azpiko hona izate dut da. Manda. Beira, barkatu moztea baino, hau esan beharra dauken. Horri izaten da, Twitterren eta olako harik bideratzeiela osortzeiela, edo galderak, edo batek bere hausnarketak zintzilikatzen ditula. Batek behin idatzizun. Gaur gauean bisita berezi badauket eta meloia urdai azpikoarekin prestatu nahi nuke. Zer erosi beharra dauket? Osagaiak? Bai, eta batek erantzun zion, zure kasuan urdai azpikoa bakarrik. Bai. Hartzezo, ez? Bai. Meloia badaukezu, melon. Ez que, hor bai dala, azkenean, eta, jaione, egia esan behar da, kombinazioak osua da. Baina nik uste dut, gero egin du frogantzekoa, meloia ananakin, urdai azpikoa ananakin. Eta da hori, gazik oso puntu hori aurkitzea, eta ondo geratzen da. Bai. Ez, nik uste dut, ez? Gin eta jan totala, hori baina, hemen, zu bizi-bizi piztu, eta gure ugokaia prestatzen hasiko gea, olio txorrota da goxo bat bota.
Eta esan bezala, baratxurie gorritzea botako du. Behin gorritzen hasten denen, botako dioizkiogu barazkik. Eta jarraian, aminos, kokonut edo kokonut. Aminos, olako bat. Enez gelditzen, egitan. Ordena, azkenen batzutan esaten da ez, ordenen olako... Izena dauke jaiona itxusi horrek. Zatik? Aminus kokonut, hori ez da salduko, hori... Baina hori zure eritziz izango da, ez? Politxeo itxusi ez zer den... Ez, eta jendia gehien nahi nik usto bardina, ez? Iruitxuko zaiola, ero... Ez da gibanik. Azkenean, bueno, zer da itxusi, zer da politxe jaione? Nor da politxe, nor da itxusi? Hori bakoitzan irizpidan arabera. Horratik, ez? Hori, bai, baina gaur gizarte honetan, ez da. Barazki guzti dana batera, eurra. Bai. Vale. Hor. Eman, kandela. Eta gantza, zurik ez duzu ingo lan honek, nola da, jatetxe txinatarretan da moduanan sua eta... Otarako sua behar da, benetako sua, eta honako wok zartari handigo bat, ez, ozer? Bueno, eta, bai, sua, batez de sua. Sua behar duzu zerrein, esan. Segundu bat, hemen, aminos kokonut botako diogu, baino sodioan nahiko baxu da, esan nahi nizuke, gutxi dauke, ez da, hain gazi, bai, eta gaina izerritzela hunduko dio. Vale. Hortxe. Hala ere, politxe edo itxusie zer den jakiteko edo zuri txikitan ez aldizu ipuño hori kontatu. Ate itxusiarena, horrek badauke olako alegia moduko bat, beste hausnarketa bat iteko zer. Hans Christian Andersen handiaren liburua. Ez da, gizenena den, baina bueno. Norbei erra. Bai, azkenean, bueno, ipuña horti doa, ez? Zuk hor signosia guztuzu, hor bitxi izan zen nola bukatzen du horren arrautza batekan aten artean. Hori ez da gertzen. Kukuk ez, kukue... Kukuak egiten duena, bere arrautza beste batzuei pasa, beste batzuk azteko, gaina besteena kendu egiten ditu. Kukua besteena kendu egiten. Baina, ez, hori beti galdera hori nola bukatzen du, Bueno, ipuima da. Zai ez dula behiratu ez dara horratze kaldea. Bueno, hipnosia azkenean hor bakizu, ez? Etxalde batean, atea jaietzen dira, eta bat oso itxusia, eta inok ez du, bere anaiek eta burla egiten diote, beste animaliek ere burla egiten diote, eta, bueno, gaixua, etzipena jota azkenean juniten da hortik, eta basora juten da, eta basoan ere beste animaliek ikustu dute, zitxusia, eta, bueno, ondi denborara, hori, halako laku batean ero igerian ikusi zituen, hiru beltzardak uste ditu igerian, zizneak, hiru beltzarda, eta beraie gana, bueno, urbiltzen da lotzatuta, eta ikusten du, kasu egiten diotela, eta ez, mokoak holan lagun moduan da, eta orduan uretan ikusten da, eta ikusten da bera ere beltzarda bat dela, bere isladan antzematen du, bera nola edo nola garatu den kasu hontan, txikita itxus izatetik bapaten bilakaera hori, ez da, eder. Bai, eta hori da erakusteko jendeari, ez, azkenean, bueno, eskarela lotzatu beharre onolakoa garen, edo, Bai. Azken finen, garai bateko ipuinek edo alegik hortarako zien ez olako moraleja esaten den hori zeukien, hausnarketa bat iteko. Bueno, ni txikiran zirikatzen induten, Gordito relleno con pan y veneno. Nola? Gordito relleno con pan y veneno. Jesus. Eta nera ja maitekiro Pozius deitzen ziren. Nola? Pozius. Pozius de potolo, baina maitekiro. Ni beti zenaz, etxeko familiko potolitoa ni nintzen, txikitan. Tamainan nintzena, eta gero, zabaletara bota nuela. Gero ez da, amairu amalaukin ero, hasi nintzen argaltzen ero, eta orduan ia izeba sarren. Argale izaude oin lehen bai ondo mutile derra, eta amamak eta bronka orduan. Lehene ondo nintzela eta hori, baina zirikatzen ninduten, bai. Azken fine, guztiz desarroiatu edo garatu arte ezin da inoiz jakin, ez? Eta, egia esan, umetan oso zitalak izaten gaulako etiketa jartzen, eta aix. Tentu izan behar da. Nik lagun badauka, begia falta duela, eta bera, umek bai ez duela engainatzen, umek behiratzi zu gaina eta seitu nolan biratzen die, eta gaina esan. Eta ero, zu esan, zirikatzeko garaian ez dute parkatzen bat, Ez. Horre, etxian lana, eta, erakutsi behar zaie,
ba, danok garela berezi, ez? Eta danok garela ezberdin, eta gure berezitasuna eta gure ezberdintasun honetan danok garela eder. Bai, Zenean. eta hor da hola azkenen aniztasuna, ez? Nik kriston komplexoa neukan, lehen txikitan 13 urtekin balaro eta mar neurtzen nuen. Karo, dana zirikatzen ninduten, haundilla, espageti, no seke, eta hartu, eta nahita, komplejo horrekin txikitu nintzen. Eta onja ondo, onja tamaino estandarrakin, hobeto. Ez da, no kuela, ez? Zaten dara. Imaginatzen zuen ni balaroekin. No me aguanta ni Dios. Beti esan izan dizut, zure energi potente hori guztiz, pixkat, orekatu hango zen, baina bueno. Galdu ingozan. Hemen, barazkik dagoeneko erregosten, izerditzen hasita. Orduan, nahi deu kurruskari puntu bat ere izatea, orduan guztize ez ditu ingo, bai gorritza nahi deula. Oain, deituko diogu. Atea. Ematen do, Bai, nuke, kantitatea da hola. Eta oin usaia hemen izango da, barazkikin badukau, baina oin konfitak eta hori badauka, ez? Usai potentea eta goxua, eta etxean eukiteko oso ondo dago, hau bai dala, jaki bat, normalean, konserban izaten dira beti, asko irauten dute, eta egun batean, berandu azkenen gordun gatozela, jateko oso erresa da, jan aldo, hola, mamurtuta, ero salteatuta, ero ensaladati botata, baina berez, bestela, labia, badakizue, bero jarri labea, sartu, eta salak kurruskari jartzen danean, atera, eta ensala batekin lagunduta, zoragarria. Alderantzi zingoet, ez? Honek detektatzeoek ditu nahiko... Bi vuelta. Eskerrik asko. Ez da zeatik. Hemen, olioa berotzen eta hasiko gea dagoeneko saltza egiten, eta hori hor utziko deu pixkat zue altzata, eta botako digu aminos kokonut, eta jengibrea gogoratu, hori saiestu dezakezuen nahi baduzu, baina nik uste olako ekialdeko ukitu politia emango diola. Bai. Oina ongan esaten itxusiana, birringailu bat. Eukin dugula hori itxusiana, noke zuen, glaukomak zuen atera abesti bat hortizi joana ero? Ze guapa zauden, bai, estereotipo gabe, ez dakit metra buruz, baina bai. Polilla, bera, agartzen da abeslaria horre hartalde baten erdian, eta, abestia horti pixka badoa, eta letra benetan, sartu zaitezte interneten YouTubeen, eta gara agartzen da abestia letra guztiarekin, eta buru egin bateko ondo etortzen dana. Bale, eskerrik asko, bikain. Hemen, esan dakoa, saltza martxan. Horri, aminos kokonut. Barrura. Hau gero irekin godu, hau gero hor biltzeko epela ero beharko dugu, bai, atzekalden dauket ontzitxo bat, eta, utziko dugu hor esan dakoa pixkat epeltzen, honi zue jetxi, ez zaigu interesatzen gorritzea gehiagire, edo erretzea kasu hontan. Etxian guoka ez daukazuen, edo zein sartagitan, berdin iten da. Komplejo gabe baita hori ere. Hori da. Zua jaitxi, honi, eta emeki joan dadila iten, eta honi? Jengibre pixka. Ginger. Hautzian ere balio digu, ez? Haionen, nahizen etxian hautzian lehorra baldi daukanak. Baina, freskoan erosita izaten da, erabilera man beharra gainekoan horrozkaiun gelditzen zaigula maspaxan pareko. Bai, baina gero hortako bitu baina, hotza eta pixanak etortzen baldin bada. Ondo etortzen da, hau hartu, jengibre xerra hori hor daukasuena maspaxan moduan, xerra batzu moztu, eta ura jarri berotzen, sartu hor xerra pare bat, sartozko, irekin aldi bat, utzi gero epeltzen, eta ikusiko zuen nola berotzen duen gorputza horrek. Nahi bauzue gozatu zerbaitekin, eta bestela gozatu gabe, edaten zue horrek, hori, eta... Ostra, ni egun batean pasatu nintzen irakiten 10 minutu izan nituen, ez da, kantidade handia eta eran da izerditan, berotu... Horreke birikek askatzen ditu. Birikek askatzen ditula. Birikek askatzeko baita? Digestiorako bai? Baita. Eta izaten di olako xarabe batzuk bidaiatzeko olako zorabiotarako, bai. oinarrin jengibre izateue. Honi,
hemen... Klasiko handi bazan, aspirina bat, hemen silborrean hartu, eta zer hori tiritake jarrita. Hori zer zan? Hori zan, ez da placebo, hori gezure izango zan. Placebo ez, baina gaur egungo gazteko lakoik ez du izatu, gaina aspirina arroxa izaten zen, hemen. Hori ez du izatu ni. Nola ez ez. Aspirina umena, aspirina infantil arroxa izaten zen. Kolor arroxa? Bai, jaume. Gure etxean infantilik etzean, gure bestea. Ona Zuria. Ba, hemen, patxarra, tapa, metxero edo zue horti dabilzi, Bai. Eta bermuta, barrura. Hor aldea eskerretaran, iskinan lehen ikusi dugu. Ados. Eta honi goen momentu baten sua gaituko diogu. Eta sua. Ileak apartatu. Hor goian da ona zemo da, Bero. Erretzen nahi dala, diño. Eta bestela, tipikoa. Listo. Jaione. Zua ona, polita da, guztia telebistan pixka. Baina, hortzen. Pixkatoan utziko diogu murrizen eta jarraian botako diogu esan bezala ananaxerrak. Eta nik uste gure gonbidatu eia... Bai, horti dabil. Amaia? Bai, horti da, bez? Torri hona. Eta hemen daba gure bisita garrantzitsu Arratsaldeon. Amaia. Arratsaldeon. Ongi ez da? Bai, oso ongi, oso pozik. Niri utzi paken, Ni hemen dago lasai, eta gaina hitz egiten ikasi nuen. Niri jarri ziaten logopeda txikiten. Nik ondo ikasi nuen, Amaia lasai. Arratsaldeon. Bestela etzinen hemen ongo, ez? Hitz eta pitz. Bueno, hori ikasiten da, ez? Ikasiten da, landen, barda. Ikasi biteke, bai. Bai, ez? Eta hitz eta pitz egotea denbora guztien, bere meritxo dauko, ez? Ez digu zukenduko. Bueno, jaiona zerbait errezetan ingurua, zenik galdera bauzkat. Esan bezala, hemen, gure betegarri hori pixkat epeltzen utziko dut, bien bitarten saltza iten noa, orduan. Saltza aurreza azaldukoet, berriz gogoratukoen nola iten den, eta gero jarraian bazuena daitza, orduan. Tak. Ez diogu urtxorrota hotza botako gainekoan gure mirari. Bai, akatuko gaitu, hori txarra, hori zinda, puntu jende sartaiak. Hau gerorako, betegarri. Epeltzen, orduan hemen gure esan genezake tipulatxa bere patxarrakin eta bermutakin murrizten da. Jarraion botako dizkiogu, anana edo pina zati batzuk. Salda, utzi pixka eta 10 minutu eta almidoia uretan disolbatu, gehituko diogu, eta azkeneko minututxoan ketchupa. Birrindu, iragazi eta hoxe izango da saltza. Bien bitarte hortan joango naiz xaflatan sartzen, orduan zuek itzein lasai. Aldetu zuk ere, bai. Bai. Sartuko naiz, lasai, konversazioan. Bueno, esan dugu hemen, logopeda zine bat. Aurren igual jendeari izan barko du, zer da logopeda bat? Zein da zure lana, zeiten duzue? Bai, bueno, hori da, ze ulertzen da, ez? Logopeda batengatik, hori da lehenbiziko galdera, ez? Nik uste dut gehiengoak pentsatzen duela logopedia, zuk zer uste duzu dela logopedia? Hitz egiteko arazoa dautzen jende erakutsi egiten diona, ero, ez? Hori da. Bai, hori ongi dago. Hori ongi dago, baina hori baino gehiago bada. Orduan, logopedia, latinetik heldu den hitz bat da, ez? Logok esan nahi do hitze. Eta pedia erakutsi. Edukazion. Orduan, hitze erakusten don terapia edo profesionala. Orduan, oso ongi, asmatu dozo. Baina, egia da hori baino zabalagoa dela. Orduan, nola deskribatu dezakegu logopedia? Logopedia da profesional sanitario bat. Hau da, osasun arloko langile bat. Bai? Zentratzen ga, ikerketa indezakeu, diagnostikoa, prebentzioan, lana indezakeu, eta tratamentua. Guk ezagutzen duguna, errehabilitazioa, habilitazioa edo kontentzioa, ez? Eta ze patologia lantzen ditu edo, ze zailtasun. Alde batetik, komunikazio zailtasunek, ahozkera, hizkuntza, ahotsa, komunikazioa bera, ez? Izan diteke ahozko komunikazioa, gorputz zeinu bidezko komunikazioa, bere osotasunen, baino baita era dago beste alderdi bat funtzio oralak esaten dena edo ahoko beste funtzio batzuk. Komunikazioa bakarra ez dena. Hor sartzen da, arnasketa, murtxikaketa, irensketa, Orduan, zergatik logopeda batek hori landu beharro, ez? Sandunen bere... Zure lana, hitz egiten erakusten. Hori da, ez? Eta logopedia hitzek berak hori esan nahi do. Baina, karo, zentzu guztie dauke
muskulatura edo gihar oik berak hitzeiteko erabiltzen dien bezala, baita ere erabiltzen die beste funtzio batzuk iteko, ez? Osa, ni min gainera erabiltzen dut hitzeiteko, baina min gainera erabiltzen dut ere murtsikatzeko eta irensteko. Orduan, hor da, ez? Zergati hori. Eta hortik tiraka nik lagun bati, zeukan txikia jaio berri eta hasieran dana ematen zion, purea eta ez da izan, eta esaten zioten. Egia oso, pusketak emaizkiozu, segero hitz egiteko gara erako, eta lantzen jumarko doia haua, ez? Eta orduan, hori behin zioten da, kurioso iruditu zitzaidan. Osa, bauko bere zentzua. Emaizue gauza mastikatzeko. Haua ja lantzen azteko gero hitzein inbarko duta. Funtzio desberdinak die, azkenen. Ez to zertan, zuk murtsikat, zerebralki, osa, burmuinen die, area zerebral desberdinak, zona desberdinak die. Ez to zertan, bai? Baina nola bat esateko, bai joan bardozo garatzen funtzioik adin bakoitzeri dagozkionak, ez? Oso ondo. Zuk arlo klinikoan egiten duzu, zer da hori? Zer ezberdintasun dago, ero? Bai. Arlo klinikoa, esan duten bezala, gu profesional sanitarioa, osasun arloko profesionalaga. Orduan, gu behin titulazioa ateratzen duen, unibertsitatea bukatzen du, eta gu ja lanerako prest gaude, eta gu arlo klinikoan egiten du lana. Horrek esan nahi du, hospitaletan, asoziazio del kartetan, lan egin dezakeu, eta gero, zentro pribatu edo klinikoatan, ez? Osar, gu osasun arloan egiten du lana. Orduan, egie da, pentsatu dezakeula, hezkuntza arloan ere erlazio auki dezakeula, baina ni printzipioz nire titulazioakin, logopeda bezala, hezkuntza arloan ez dezaketela nahin. Hezkuntza arloan lan egiteko, inbarko nuke beste formakuntza bat. Inbarko nuke magisteritza ikasi, eta gero espezializatu komunikazioan edo lako... Orduan, gu osasun arloko profesionala ba. Bai, zu bai espezializatuta beste adar baten, ez? Bai. Adibidez, olako urdaia, murrizketak edo daudenen, olako operazioetan daudenen, eta horretarako bai adibidez, ezta? Bai. Hori beste adar bat da, logopedia? Bai, hori da. Eta hori logopediako da, Bai, espezialitate ezberdine daude logopedia arloan, ez? Logopeda bat espezializatu ditike pixko bat hezkuntza arloko zailtasunekin, espezializatu diteke gehiago ahotsan zentratu diteke, ez? Ahotsan zentratzen bada, disfoniak landuko ditu, ez? Ahozkeran zentratzen balin bada, hitz dotela, edo disfemia delakoa, edo soinu bat ez dotela ongi esaten, erre bat, hori ongi esaten laguntzen du, edo ese bat distorsionatu hori ongi ahozkatzen erakusteko, hizkuntzan zentratzen dienak, ahozkera eta hizkuntza desberdine diere bai, hori askotan hasten du. Ahozkera da, nola esaten dun, bai? Hau da, soinue, gehiago, erritmo bat, melodia bat. Eta hizkuntza da gehiago, zer esaten duen, kontenido edo, bai? Hitzek, esaldik, esanai bat izatea, bai? Orduan, esan duna, ahotsan espezializatu gaitezke, ahozkeran espezializatu gaitezke, hizkuntzan espezializatu gaitezke, entzumenan espezializatu gaitezke, bai? Implante koklearra jartzen dian pertsona entzako, hitzeiten erakusteko, edo posible ez denen zeinu hizkuntza erakusteko, neurologia arloare bai, adibidez nik bi espezializazio dauzket logopedia arloan. Batetik neurologian, nau espezializatuta, eta bestalde batetik terapia miofuntzionala edo aholepoko motrizitatea esaten dena. Eta hori, baude espezializazio gehiago. Gero egie da guk ere indezakegula lana adin guztitako pertsonakin. Jendeak beti, igual logopeda, gehiago ez, umekin da erakustea da, baina, bueno, ni operatu ninduten hemen estarritik, eta logopeda dana joan behar zen ikastera hitz egiten gutxiago forzatzeko estarria eta hori. Eta ariketa pila bat, eta jarrizkinan, eta denentzako, igual bai aurrakin, baina denentzako daukazu zuek, erakustea, adin guztiekin. Adin guztiekin. Jaiotzetik hasita, zartzaroraino. Jaiotzen dien umetxoari, jaio berriri, badao espezializazio bat, logopedia neonatal esaten dena, jaio berrikin. Hortik hasita horre ere elikadura lantzen nahi ga, ez? Ze horroa indike, komunikazioa ere badao, ez? Baina titin bitartez,
hor egon bardo elikadura bat, giharrak erabiltzen ditugu xurgatzeko, orduan hor zailtasune suertatzen badie, logopeda batek lagundu ezake giharra hoik koordinatzen, edo indarra falta balin bado indartzen, gero arlo pediatrikoan, ja, beste, esan dozona ez, jaztentza trozoakin edo puskekin, edo ja, hortan lagundu ezakeu, hauskera hizkuntza esan dugun guzti hori. Baina, bueno, esan duna, eske giharroik erabiltzen die funtzi asko iteko. Amaia, jaio berrin kasun adibidez izango litzeke, olako diagnostiko azkar bat, goiztiarra esaten dena, kasu hortan, azkar harrapatzea edo esaten dena? Bai, noski. Prebentzioa. Bai, prebentzioa lehen esan duna. Bai, eta hori sadinetan izan, noiz detektatu alduzu hori, prebentzioi? Karo, hortako profesional batek beti begi zabalagoa dauke, ez? Baina askotan, aibalin baga jaio berri bat, laktantzi hortan edo titien bateko orduan zaitasuna baditzozo, norbaiten gana jo behar da. Pediatrak edo azken finen bidaratu zaitzakela zuen espezialitatera. Baitare, pediatriatik edo neonatologiatik edo bai. Segundu txiki bat, hemen azaltzeko. Bueno, gure biribilkikiteko gomendio bada. Hola, zeharka edo horizontalen betegarrie bete, itxi eta zeharrak barrura bota eta jarraian buelta eman. Eta listo, bueno, listo. Claro, bestela eskapatu iten da. Bai, baina, bueno. Bueno, oin nire kasuan berri honi, txikila dauka, 3 urtekin. Hor badago adin bat, esateo, guriak ez du hitz egiten ba. Eta ume bakoitza mundu bada, eta bakoitza bere prozesua dama eta bere denbora, ez? Behar esaten du. Baina badao esateko, igual profesional batean jomar da, ez? Eta 3 urte ditu, 3 urte inditu, eta oraindik ez du hitz egin nahi, ero. Badago lan adin bat esateko, komeniko zanjutean norbait egana, ero. Hombre, 3 urtekin esaldik osatu behar ditu. Bai. Esaldik osatu behar ditu, orduan ez balin badao nivel hortan, laguntza bilatu behar da. Bai. Osa, joan nimarko da, oso. Bai. Gomendatzen dizut. Hitz egiten du bere hizkuntza. Isildu ez da isiltzen. Bai, eta askotan hortan oinarritzen gara, ez esaten. Bueno, bakoitze bere ritmoa do, eta aterako da, baino jakin behar du garapeneko normatiba batzuk daudela, edo ez, adin bakoitzek bere bete beharrak ditola. Ez balin bazaude nivel hortan, saietu behar duzu, ez? Ez da izadina da, katamarra hasi behar da, gero ibiltzen hasi behar da, gero lehenengo hitzak eta Hori da. Orduan bai, gomendatzen dizut logopeda baten ganera matea. Atzaldean zin basu, bero. Lana. Hoxe, lana, gure, etorri beharko oso. Atope lan asko. Bueno, zer da, tope ere zabiltzate, modan da o zer, bueno, nik uste moda kontua da, nero baina. Baina gero, beharra hundia da, bai. Ikusten dozu, eske gauza askotan lagundu dezakeu, eta beharra badao. Eta oin gehiago da lehen baino, ikusean, nabaritu da, ez dakit zegatik, behar gehiago daola, o garrantzi gehiago ematen zaio igual logopediaren munduari? Nik uste baietz. Osa, ez da behar gehiago daula, baizik eta biztanlegoa, nik uste ikuspegi zabalagoa daukeula, orokorren, ez? Terapiak iteko orduan, ez? Gehiago animatzen ga, ez? Eta detekzio gehiago dago baitare. Detekzio azkarra gehiago dago. Eta elkarlana, aditun arten edo ez multidisziplinar hortan barrun sartzen da aditu guztioik elkarlanen izate edo bata beste aintzat hartzea. Hori da. Profesional batek detektatzen balin bado behar bat dagoela deribatu iten do. Hori da. Orduan, aizu hau detektatzen, zuk esaten zinuna ez, jota nola dakiu ez, zailtasun badagoela instalatue adin hortakiko edo bueno, ez, profesional batek detektatu ezake edo segi. Ez hori, profesional batek detektatu ezake, baina biztanlegoak ere, bai. Esaten duna ez, ikuspegi zabalagoa biztanlegoak ere, aipatzen do, lagun arten, familin, zuk esan duzuna, logopedara joan naiz, eta hontan lagundu dit, eta hau indot, eta, hortan lagundu dezake, eta, orduan, nere bikotek ere behar do logopeda. Eta, bagoa zabaltzen,
Eta ordun nik uste ezagutara gehiago eramaten ari dela logopediarloa. Eta espero gaurko zuen gonbidapenari esker ere logopediakiko beste ikuspegi bat izatea. Normaltasunez. Bai, azkenen hori da. Bueno, egia da lehen gari batean ez, jendean lotza ematen, ez esango ete du, eta ni horra jotzen da. Bueno, nik uste gaur egun gauza natural hartu behar diela. Hori da. Eta zuela bintzeko zaudetela azkenean. Edo ortodontzia baten ondoren. Ez? Normaltasun horrekin, 19 urte, 40, ortodontzia jarritea, eta bapaten redukar, edo esaten dena, ez, bir. Ez idardet nire ahoskera hori. Bai. Hor zuen papera zein da? Nik asko egiten dut lana dentistekin. Bai, nik asko egiten dut. Asko koordinatzen dut nire lana dentistekin, maxilofazialakin ere bai, zirujanoak, masai ezurrek, batzuk oso garatuk daudenen behikoa oso aurreratu edo, goikoa oso txikie edo, hor, heldun kasun beharrezkoa da zirugia bat, ebakuntza bat beharrezkoa da. Aurren kasun, posible da gure terapiari esker, terapia miofuntzionalari esker, garapen fasen daudenez, ezurdureoik guaindike osatu inditezke. Hortzan kokapena osatzen ari da. Orduan, guk nola murtxikatu, nola iritsi, nola mingaineko katu, nola arnastu, horrek baldintzatuko do gure anatomie. Bai, garapen hori. Baino heldun kasun, zuk esan duzun bezala, jaione, beharrezkoa da mugitu. Ja hor ez dago garapen, ja osatu ga. Orduan, kasu hoitan, ortodontzia hartzen da, baina redukatu behar duzu. Berriz erakutsi behar duzu, nola murtxikatu, nola... Bestela berriz atzera joaten da. Eta badaude kasu asko ortodontzia, behin jarri, berriz okertu. Berriz jarri, berriz okertu. Zergatik, muskuloik, giarroik, ez diari mugimendu egokik iten. Erakutsi behar da. Eta nahi harridura gehien sortu zina ere bai da, honako esandakoa, ez? Beste, urdailekoak eta hori, operazioatan eta redukazio hori. Hor, adibidez, zuen papera zein da? Bai, hori da, oso pertsona oso gizenak dien kasutan, ez? Operatzen ditela eta gero... Bai, urdaile txikitzen zaioanen, normalen izaten die pertsonak oso azkar murtsikatzen duenak, edo ez duenak murtsikatzen. Hobekio esan da, Tragatu egiten duenak. Iristen duenak, golpetik. Eta erakutsi bartzaioa. Erakutsi bartzaioa bestela, zailtasunek dauzkea. Bai, digestioa gaina azkenean hemen hasten da. Hori da. Hemen hasten da. Digestioa hasten da. Karo, eta ja hemen hau, ja operauta dago hor, egin behar diezuna da, lana, ja aurreratu behar duzuna, ez? Hori da. Bai, horra hasten da. Eta urdai hori, bere tamaine berri hortan, eutxi kasu. Hori da. Baina hor, kasu hoitan, murtxikaketa oso garrantzitsua. Txiki behar da. Zuk esan duzuna, hauan hasten da, eta hori, bai, Bai, ez, besterik gabe, baten bati entzun izan diot patata purea ere murtxikatu, behar izaten dela, ez dakit. Olako, ez? Hori ez da. 36 aldiz eta patata purea ere, txaka-txaka. Eta lehena hobetetzen gara, asko murtxikatuta denak. Bueno, segundu txiki bat, hemen gure saltxa murrizten nahi da, ez dakit, bialduko izuet. Bai, etorri da. Agridulze. Bai, oso gozea. Hemen, olioa berotzen daukegu eta jarraian, gure biribilkik bertan txigortzea, frigitzea eta txigortzea. Geruza hori kurruxkarita besterik etzaigu gelditzen. Nik uste arraska ere garbitzeko ordu iritsi zaigula. Beraz, utzi guzue hauek frigitzen eta jarraian gatoz gure plateraratze lanarekin. Bueltan gara, hemen gurek biribilkiak batzuk eginda, eta baina erakutsiko dizuegu nola iten den frigitzeko. Ez dauken misteri hori, baino bada espada. Honako irekiera hau aspirantz. Eta hor, bero horrekin peatu eta itxasteko. Labean ingo benuke, alde hori behian jarrita eta listo baita ere, eta olioa edo brotxa batekin, edo olako pulverizazio fux-fuxoitako batekin, edo gainetik, Bai, txorrota da azken finen bota ezkero, geldituko litzaioke gain baten, eta ez litzeke osotara kurruskari geldituko. Bigarrena, eta gutxi falta zaio gero, komeni da olako paper baten edo jartzea onako olio hori xukatzeko. Koipe hori saiesteko. Eta hemen, zartagi berotzen daukeu eta gure ahate urdaiazpikoak pasatzen jango, urdaiazpiko normala bezala. Orduan, ez dakit galderari gelditzen den, zigor, amaiantzako. Bai, hor, gaixotasun neurogeneratiboekin lan itezu Iruñan, ez? Zina zure gunerokotasunero. Bai, esan duten bezala, bi espezializazio ditot,
eta oitako bat neurologian, ez? Bai. Eta gaixo neurodegeneratiboakin. Bi elkartetan iten dute lana. Bai. Batetik, esklerosi anizkoia daukatenakin, esklerosis multiple, eta bestetik, ELA, ez dakit, ELA gaixoekin, bai. Alboko esklerosi anizkoia uste dut esaten dela euskeraz. Eta, bueno, bi elkarte iten dute lana, Ademna eta Anela izena due. Ademnan, horri jendu daukeu egoitza bat ambulatorioa, pazientek etortzen die asten behin normalen edo asten bitan, eta jasotzen ditue terapia ezberdinek. Fisioterapia, logopedia, terapia okupazionala, neuropsikologia, psikologia, bueno, denetatik, ez? Eta gero baita ere daukeu eguneko egoitza, zentro de dia. Eta hor etortzen die usuario batzuk, goizeko 10:00 eta gero bere etxera joaten die atxaldeko 5:00. Bertan iten dituet egun guztie. Terapiak eta otordue, bazkalduta dena iten due bertan, eta hori. Eta beste asoziazioan edo beste elkarteen, Anelan, ELA gaixoekin, hor normalen da ambulatorioa eta asten behin etortzen die, terapiak iten ditu, eta bueno, gure helburua azkenen gaixo neurodegeneratiboakin, hitzek esaten duen bezala degeneratzen dien gaixotasun bada, ez? Desgarraziz. Eta ez da sendabiderik, momentuz, botikek ematen die pixko bat, prozesu hori gelditzeko, baino sendatzeko oaingoz ez da hori, modurik, tratamenturik. Eta orduan, gure helburua da hori, ez? Funtzio hoik, mantentzen dituen funtzioik, alik eta denbora gehien mantentzea. Eta bizikalitate pixkoat alik eta hoberena ematea, ez? Hori. Erki, bueno. Ez dizot gehiago. Hausnarketa eta zetasun baina bardura guztiokin batera gure platera burututa. Eta esan bezala, aukera eta okazio berezietarako ate biribilki kurruskaria, anana edo pina saltza gaziminarekin. Zeitxure. Oinau probatu inbar dugu, eta... Zer? Gero gombidatu. Gero gombidatu. Hala, jatea, Maira. Maira! Nik hemen galdera daukat. Ez da logopedia kontan lagundu alnaben. Hau, eskuekin ero sardeskarekin da jan behar da? Nahi ez omezela. Danerako, logopedia gaur egon. Azkarra. Ni beste galdera badauket. Berriz etorriko zazta. Bai, noski. Bai, oso gusterandu naiz. Bueno, alare lehendabizi probatu, Bai, zer olako sentsazio txorienetik eramango dezun Iruña aldea, edo... Hala ba, ekin. Eskerrik asko. Hau eskukin ere ondo, ez, jaio? Bai, tamaine ona da, ez, eskukin jateko, ze... Edo txikixogoa nahi aukeran. Ona? Oso ona. Oso ona. Hala ba. Artista. Ba, esan dakoa. Egun berezitarako, errezeta hemen. Oso ona benetan, Eta saltza gainera... Ananan puntu, Jo, eta ananakin kontu pilat izan ditugu baita kontatzeko, jaione. Gordeko ditugu beste aterako. Noski, hondiken txoriena izango dueta. Hori da. Bihar, hemen izango gara, zue bitartean, hartzalde gora pasau, eguna disfrutatu, eta bihar... Gehiago eta zuri amaia beste bat arte. Laster izan badila, Eskerrik asko. Zuri. Jan, Oso hau. Jan. Jon jaizu, jan bari jaira.